At Arizona State University, we're bringing world-class education from our globally acclaimed faculty to you. Ranked #1 in innovation for 10 consecutive years and #2 among public universities for employability. ASU isn't just ahead of the curve, it's creating new paths to success. Earn your degree from the nation's most innovative university. Online, that's a degree better. Explore more than 300 undergraduate, graduate, and certificate programs at asuonline.asu.edu. Zuzen, Untxa, kantatzera, joaten gara, untxa. ya está, ni ja honekin bakarrik ja podcasta bauketa inora. Betizuko partaide batekin kontau indet. Hau ja da, ya está, ni ja nere bizitzako... Top del top. Bai, nola esatea, punto altue ja iritsi naiz, orduan, ya está, nada zuen mentxe bukatzea, guazen bazkaltzea. Venga ba. Ainara epelde dago nerekin gaur hemen, eskerrik asko tortzatik Ainara. Egun on zuri invitazioatikan. Betizuko partaide horietako bazea, niretzat placer ikeragarri da, zu hemen egotie, betizun oso frikixe izen nintzen, eta ez dakit, da oso politxe zu hemen egotie. Zuretzat zer da hemen egotie? Ba, esan izun, invitazioe oso eskertuta, eta gore bat etortzie. Ez dakitena emango aldizuten kontenido nahikue. Emango ez dizu, ba. Bai, bueno, ba. Azkenik, sintzeruna etizen, podcast hau aitzaki bat da, betizu taldeko danok hemendi pasatzeko. Nahi dut baitxe Platun Zeon regidorire entrevista hau ez da betizu taldean podcast ofiziala, ba, bueno, egile eskubideatik. Baina bestela izango zen. Ez da txarra, ez da idea txarra. Ez da idea txarra, dokumental bat oso zein berko genuke egun ematen. Ba, igual horire, ez? Igual horire, bai. Ja, ingenun programie, 20 urteta gero. Galatxo bat ingenun. Ja, ziri man genion. Bai, zoze ingo dugu. Nik nahet teman sartu datu bat ematen. Zurekin komentauteku naiz, baino, bueno, pixket, nere bi entzuliek ere testu ingurun sartzeko, nere lehengo autografu izen zinen. Asko giguel, aktore bat, edo futbolista bat izate bexen lehenengo autografue, nire lehenengo autografu zu izen zinen. Eta akoratzen denak gaina perfecto nun izen zan, iraurgi ikastolan, atletismoko proba batzuk zeuden, antzeunden zu, eta klaro, ni ja ordureko banintzen betizun oso frikixe, eta neuen, ostra, Ainara da. Eta amak bat zeuken kuadernito bat, eta poligrafo bat, eta orduan, nintzen zureana lotza egin da, eta ez dakit nola lortu nuen esatie, Ainara autografo bat emango. Eta uste, ez dakit zu lotza zinen, baina zurekin lagun batzuk bazeuden, parrez bezala hasi zien, eta firma bintzizun oso atxegin zinelako, eta niko lago goratzet. Baina, bueno, pixket zeure ikuspunture ulertzeko. Zuk nola bizi zentzen bapatea autografu firmatzen hasteko garai hori? Nik uste eta hasieran ez nitzela konstiente izen. Hori igual, zu gerturatze zinen bezala beste pertsona batzuko gerturatze zin, baino aurkezpen bira eta gero hasi izan hor pixket bume, ez? Lekudan eta junde, zautu, eta azkenin ume batzea, nik uste hori, etzeala konstiente, eta ez dakizula ez dare gestionatzen autografuk eskatzizkibe, firmatzezu eta listo, ez? Hor geratzea. Baina hori, umetan, nik uste gauzak oso diferente bizi zentzila, eta momentu hortan behintzet ez nitzela oso konstiente zea izan pasatzen. Nik uste behatzi 10 urteko Inigoari esan balixo, hemendik urte batzuta, hemendik urte askota, hobeto esan da, Ainara elkarrezketako zu. Nik uste ingo lukela amanatzen iskutau, lotza egin dut, eta ez luke sinistuko, baina bueno, benetan kriston poza ematitzu hemen zaudelako, eta itzin egun, beti zui buruz, junga jezen, oindala 20 urteko garaia eseta, eta hasieratik gazte aldea, ze bakit lehenuo beste gauz batzutan parte hartu zenula, baina zuk txikitetik izan zenun kanturako joera hori? Bai, kanturako eta generali musikikin zer ikusi jauken taneako, azkenin amak musikaskolan itezun lana, eta eskolatiken erten da aktibidade pili iten itun. Instrumentuek, korue, baleta, musikikin zer ikusi jauken dana.
Eta nik uste baita ere familitik datorrela, ze txitxere korun ibiltze zan, dantzerkile, eta badao, sustrai hori numaitetiken De tal palo tal astia esateanin. Hori da. Eta aizpere bai, aizpeke instrumentue, korue, ordun, bai, dana. Eozer, baino musikikin zer ikusi zauken danak, oso zoriontzu iten ditun, da asko disfrutatzen, asko. Eta nola izan zen, musiki gustatzi ez gain, telebistan parte hartzeko aukera hori, zen betimun adibidez parte hartu zenun, nola izan zen salto hori edo zu nahiko zenun, ez da? Betimun edo parte hartu? Bai, betimuku izan zen eskola etortze zien, eta bombardeo dan eta apuntatzen naiz, orduan horreare, bai. Eta gero betizuko parti izan zen, telebistan jarri zeben, nola kastin bat antolatze zeben, eta nire lagun bat eta bilok apuntau ginen, zan ginen Donostira kastin egitea. Hortik hasi izan betizu programan sartzeko bidea. Gau, eta betizune kastin bat pasatzen zenuen, lehenuo, eske, claro, hemen igual betizuko entziklopedizio mango ez, baina, claro, lehen aipaudeun gala ontarako inberrizen detan ez artxibolana, gauz batzuk gerau intzaizkit. Aprobetxatzi nahi nun, eskerrak emateko proekizton artxiboko lana intzen nun. Benetan, danok guztoa gerau ginen ikusitako imagenakin, nik uste ez da gauza politioik, olako etapa bat bideo zarretan reflejatzen niken, da, eskerrik asko intzen nun lanatiken, zetanok oso guztoa gerau ginen. Vale, parte hau ingoet editau, eta nere tono llamada bihurtuko, bale? Ez, baina esan nahi nudan azan, hor fase bat ontzan, 16 partaide fase final bat uki zenuten, baino kastin egin aurretik eontzan baita ere fase bat nun batzuk zuzenin pasatzen ziren area, zu parte hartu zenun, da inoa jerbekin parte hartu zenun gainea. Bai, hori da. Nola gogoratzen du egun hori? Egile izango izut, nik hor, zuk ni baino jodakizu, porque entziklopedizia hortan, nik lapsus bastante dauzket. Dakit, betimun ertenula, gainako bideoklipen zerrendan da honitzela, gero eontzan, Gipuzkoku, gero Euskadiku zela, ez dakizemat final, semifinal, neuke, galduta dauket. Eta hainoa hierbena akordatzen naiz bideuk eta ikusitutelako, baina ontxe jarri berko baldin manun kalendario baten, ez dakit nunko kau. Ez dakit nunko kau. No ez gertauzan, zeba gertauzan. Eta, ja betizuko casting egune, eske ikusten nire naiz bideo, zeure ongo zinen. Ja, hasieratik zenun naturaltasun eta umore hori asko gustatzen zaizen. Momentu atzen, esatezu baita ere, bai, etxinez adita ibek izton latie ematetela. Claro, batizun esatizu, castingin aurra indezula, fase finalea pasazeala, egun hori gogoratzezu? Bai, de hecho, bideotan badao, etxea etorri zien, Lorea etorri zen, etxea, esatea programan sartzen itzela, finalistatako bat izan itzela, programan sartzeko, eta bai, politia. Esketzen nahiko politia egin duen. Lorea komunien, zu sartu, bai, pentsatzet telebisti izen da, hori benetan gertu zala, ez da? Bai, por supuesto. Eta behin fase finalin sartzezatenin gaina, asteroko emizixo bat, 16 aukeratu, eta nola bizi zenuten fase hori ze ustez, elkar nomina ubertzen utela baita ere, ez? Bai, nite genuen ostireletan da zapatutan itezien grabaketak, ostirelien Miramonea jute ginen, eta ite genitun aktuazio danak, taldezka banaka, eta gero zapatutan juntatze ginen berriz eta grabaketak ziren ja ostireleko bideuek pixket aztertu, ikusi zertan hori feedback bat eukitzeko, eta gero baita ere esate zenuna, alkarren artien puntuazio bat ematezan, puntuazio hortan gutxina zauzkenak kolokan geratze ziren, irakaslieke proposatze zeben, behaiek zein jartze zeben kolokan, eta gero telebistan da bezala, jendiko zeitezun, salbatzeko eta ez salbatzeko. Ingurun fana asko zenituen, pixkador babesa ematen... Bai. Egile esan ez nitzen kolokako situazio hortatiken askotan ez nitzen pasau, baino bai. Bai, eskertzea jendin laguntzia. Oso intensu izango zen, ez? Hainbeste aste ikasten segitzen zenun, nolako zen egunerokotasun betizuko fase hortan zen den bilertin? Baitu, astelenetik ostegunea ikastola normal juten itzen, eta ostireletan goizez bakarrik iten da bazkaldu orduko jatasi bat etortzezan. Pentsaizu garai hartan, taxi bat etortzezan Donostira mateko,
grabaketak egitea, eta gero gauin berandu tortze ginen, 11 aldea, Azpeitira bueltatze ginen, gaina 3 ginen Azpeitin. Ainhoa Nerea Azabal da ni, Bai. eta zapatuen goizin goizo Durangoa jute ginen. Orduan, ostirelak eta zapatuek etzien beste ume danan ostirela zapatuk. Oso diferentiek. Gu asteburu pasagunde hor nonbait eta zuek lanien Bai. gauza egin bezala. Niretzako hor, diferentziatzezuna zan eskolarteko kirolak. Osa, niretzat ostireletan entrenamentu galtzi eta zapatu goizetan partidu galtzi futbola, korrika o atletismonak, hori zan igual txarrena o gehiena falta mutatzen una. Zaten grabaketak itea jun behar da kirolak galdu behar. Irakasliekin igual konbibentzi handinez, Josiekin, Lorea Beakin, zemuzko harremana zenun irakasliekin. Ondo, ona, batiz bat Josekin. Ni Jose asko guztatze ziten, asko laguntzezun, zea jartzezun, gatz da azukre pixki jartzezun baitare, eta bai, oso ondo pasatzen nun. Oso ondo. Etxine asko ensaia borko zenuten zuek, ez? Bai, bastante. Ailatzezin, pentsaizu, ailatzezin kasetak, astero etxea ailatzezan sobre bat, sobre txuri bat, ete betiken. Eta zauden kasetak, zaukebenak kanta bertzen o datorren aztien presentau bertzen kantue, eta papela letriekin. Eta taldezka baldin mazan, ze letra zati tokatze zitzaizun zuri, eta hola. Osake, astero ailatzezan etxea, urrengo aztien kanta bertzen una. Aztie pasauzien aurrea, jende bat bidin geuzan, zu ez, zu finale aiau zinen, Bai. eta gaina inkinak aiau zinen. Bai, hilez nitzen junt finalea. Bueno, de hecho, ez gauke genu juteko azmoi, porque ezin un oetiken jaiki, eta ama izate ziren, etorren, berdu, finala da, eta, bueno, azkeneko momentu junitzen, beste dana goizetik entzadenan grabatzen, azkeneko momentu junitzen pastillaz... Ja, pastillazo batzu gertu, Bai. eta sorpresa bate jaso zenun, izaro iraetana, eta hor, hau ja ikusle bezala esatet, lehen aldiz ikusi genuen Ainara Epelde lozaute. Bai, egia, akordatzen naiz, pare bat galdera mitzizkien, kezi mutilek eta ez dakiz eta dana lotza unitzen. Bai, oso txoke ez da izen zan, ez? Porque uste detzen ula espero, sartu zan izaro iraeta, porque esan omen zenun, bueno, zure aurkezle, ez dakit favoritue, baina bintzen Miramone aiau eta lelena topau zenuna, eta impresionau intzizula, ze guapa zan. Bai. Bai. Eta gero, bea, ez da mi gente guzteta izan da presentatzen, eta gonbidapena itezizun juteko mutilen bat ezautzea, gustatzen zitzaizuna. Zure erantzuna gogoratzea? Bai, ez da bat natula. Oso ondo akordatzen. Azpeitiarkeie. Bai, kiston azpeitiar arteria. Olako momentuke oparitzen zitu mintze. Bai. Bueno, baina oparia ondinen noski izen zan, ja, lau taldekide erabakitzeienin, beti zu taldea osatzeko, izenetako bat zuri esate be. Nola gogoratzen zu momentu hori, ze pasatzen zure burudik? Momentu enten, bitu, egite izan gizut, ez naiz akordatzen, ez ze pentsau nun, ez ze sentiu nun ikuste ja nahuela, hori, kalenturik inan hauen da, ja, la pixket... Pastillazun efektu ginen. Bai, pixket limitetik ja... Bai, pixket roskati pasauta igual. Bai, akordatzen naizena da, gero, ez? Gero egon dana, bai, kontzertuek, biajiek, kriston biajin genuen, zala premium parte, dano batea joan ginen da, kriston biaji zen zan, kristona. Dano batea, Uxue, Mikel, Leire... Eta danon famili danok. Eta danon familisek. Bai. Eta laukotie, osatzen zenuten laukotie, nola definiko zenuke? Kristona. Kristona, oso diferentik geure artien, baina nik ustet oso rolona gauke genula, oso ondo entenditze ginela, eta lau pertsona indiferentik izenarren, oso grupo politie eta homogeneue. Beti otea favorito bat, modu bat esateko. Zu favorito ibazenun? Grupo barrun? Grupo barrun edo, bueno, fase osuen, Leire. Hasieratik nik uste oso ondo kongenio genula. Oso antzeko eginen bai gustatze zitzaizkigun gauzak, bai ikuste genitu gauzak ikusteko eran, eta oso amizade politin genuen. Da gaur egun mantentze dugu. Mantentze zuen. Nahi baino gutxi jo, obviamente, kanpon bizi naiz, bakoitzek bere bizi jauke, gaina Leire ama izen da, eta ez dut nahi gaine ikusten, neure Euskal Herrira oso gutxi tortzen naizelako, baino bai mantentze dugu harremana, eta inkluso familiek alkarren hartin. Abetxu? Leiren gurasuek eta neriek, bai. Eta aurrek izeteko, martxa oso haundixe amantzen duten, bai diskoa den grabaketiek,
kontzertu bira hori, nola bizi izan zenuten fase hori dana? Ba, gurasoei esker oso ondo. Azkenin gurasuk prestatzezin edo zertako txikin aurrea atzea etortzezin kontzertoan eta behoien hartinek kriston kuadrilatxu zauken montauta, orduan, ba, igual, kontzertuk eta gero afaltzea, eta egilea intensu zala, jende gazti ginen, baino nik ez nun bizi izen, hola pixu handi bat bezala, o ez dakin nola zan, zen negatibo bezala, aldrebezka, zan gure aztegukarako martxieta eta alkarrekin pasatzeko denbori, orduan, oso recuerdo ona dauzket. Bai aurkezpen birana, baino batiz bat gero euki genitun kontzerto danak. Eta kantuek eta gogoratzen duzu? Danak. Kutxunik? Ba, esango nizun igual aire zaire, Ja. zala gure ere zerkile. Bai, himno bazan. Bai, eta, bueno, esaidazuke pelotaz da hondi jeukizun. Esaidazu oso... Ritmozeakin, kainero horrekin. Bai, esaidazu oso diskotekeru zan. Hori da, bai. Ba, igual biotetxek. Kontzertuk ze hori txapen dituzu? Ze, adibidez, Bilboko Miribilla, Donostiko Anoeta frontoie bete zen ituzten, hori zeizen zan zuentzat? Kristona, baino oin ezatet, ez ordun. Momentun igual etzineten hain konstiente? Ni behintzat ez, igual bestik bai, baino, zate dizut, ni fase hori fase hori atope disfrutadet, baino konstiente izen de ze esan nahi duen da zer reperkusio eukidun, geroa, atzea behituta eta esan ez, Ume bezala bitu ze bizi izen deten, ba, jende askok bizi izen ez duna, ez? Baina momentu hortan, bat gehiozea, gelane bat gehiozea, ikastola igual jutezea, takit, oso bizi normala daukezu, ba bai, zeo gauza batzutan diferentie, baina akordatzen naiz, kontzertota jute ginenin, gauke genuen, basikamentu umezaitzali egisague, por Bueno, anartzi zenazun, eta anartzei matez isko ben aurreko aztietan ailautako gutunek, guretzat ailatzez zien gutunek. Bai. Nei oin pentsatzen azita surrealista irutzezatez, ailatze ginen, da kontzierto horre zatiz, ainara hauek zuretzat aleenak, leire hauek, eta irikitzen zenitun da zien fanan gutunek, argazkile, pultzerak eskuzindako, garai hartan gaina arizko pultzerak eta oso modan zauden, flipantia. Gordetezu, holako bat? Kajan baten egongoa. Kajan baten. Bai, porque azte hontan deskubrimentu indu etxin, kaset eta bideo pili topa ditut, eta seguruna hor gutun batzuketare badudela, porque gordezien, ez baitu amak bota. Baitu, ama ipadezula, gurasuk nola bizitzen zeben hau, zelen esan dezu, ez? Gurasu bi esker ezpaliz, aste bukara hauetan, ba, igual, etzen utela suerte hori ukiko, ze, bueno, behaixek emango ziuzten kontzertota, han egongo ziren, piskat, community manager lanak iten, ezta? Bai, totalmente. Bai, prestatze ziren daneako. Egile da behoien hartin, gurasun hartin oso grupo politie sortu zebela, orduan etzan kontzertota juti bakarriken, bazan kontzertuta gero afaiek, eta nik uste oso ondo pasatze zebela. Eta gero aparte nik uste espezifikamente nire amantzat, hori, musikaile izen da, nuskasko lan hain da, nola bait, orgullo horire bazegoela, ez, kutzu hori, musikin kutzu hori atea du, hori da behintzen ere zentzazioa. Esan duzu ez, beha musikako irakasle izen da, bai, ikusti alaba musikien bidi euste xola bai ere. Hori da, bai. Oinordekotza bat. Hori da, bai, nola bait, bai. Betizu taldeko esperientzixe bukauzan, eta urrungo urtiek, ainara, nola izentzin? Zeia, bueno, zentrako zinen ikasketatan, lanbide bat ikasten, bati bat, nola izentzien, kontaizu? Bai, bitu, bukauta aurrengo urtitan, hartin oso gaztin itzen, ikastola jun, eta nahiko gauza neuzken iteko, bai musikaskolan, bai neuzken aktibidadikin, batiz bat kirolakin. Zaken eretzat, kirolea hueltatzie oso punto positibo izen zan. Eta gero 18 urtekin Madrida junitzen ikasketak egitea, eta irukin unibertsitateko azken urtie estatu batutan inun, Carolina del Norten, eta handi bueltan itzenien zeitun ja lanin hasi nitzen praktikak lanakin lotu nitun, eta ziklismun hasi nitzen lanin, fisioterapeuta bezala. Eta aurratatza pili egili izena ez, viaje bastante, eta oindala 6 urte Italira junitzen bizitza. Gaur egun nere parejidanakin. Eta oindala 3 urte, Suiza. Osa, que bastante aurrea eta atzea ibilin. Etzea geldik, no? Ez. Ona. Bai. Eta zemu Suitzako bizi moduen gaur egun?
Ondo, egilezan oso guztua gaude. Zona italian umizigea, orduan italiera zitzeite deu, eta mendilek lepo daude. Orduan beti izen geha bainita, bai Andrea, naturazaliek. Orduan, ibaiek, laguek, mendilek, dana dakeu. Ordu erdira eta bai, oso guztua biziga, ez da keuke jaike. Italiko mugatik oso gertu, ez da? Hori da, bai. Italiko mugatik, 30 minutura, Vale. eta Andrean familie eta bere lagundanak 50 minututa dazkau. Zehan zekotasun, da bueno, pista batzuk eman dituzu, baina zehan zekotasun ditu Suitzak eta Euskal Herriak? Berdia. Berdia. Bai, mendilek, berdie, bonoan mendilek igual handillo eta beste eskala baten, baino manik esango nun paisaji hemen azpeiti askoiti ingurun da Suizako leku askotan oso antzeko dela, oso berdie, belardi handilek, basuek, badauke behola nola baiteko antzekotasune bai. Eta desberdintasun handine? Nik esango nun kulturia. Vale. Bai, zendi asko zotzo da. Egile da, gu bizian zonan justu, ez dakit, italiano asko dao, eta orduan kultura italiano erabatzartuta da, bai jatekuen, bai festatan, baino kulturaz esango nun generalien asko zotzo, asko zorrotzo, bai, bioiek destakako nitun. Otzo eta zorrotzo, eta hori pentsaizu Euskal Herrien beti izate, bez? Igual Espainiekin konparauta otzo gehan bezala, Fama... Bai, fama hori dakeu. Fama injusto xamarra. Bai. Eta zure egun normal bat nola izango litzakean? Goizin jaikitzen naiz da txakurrekin ertetzeta. Buelta bat ematea, bai. Eta gero etxetik enitet lana. Oindala 3 urte lanez da biziz aldanun kompletamente. Suiza junitzen bizitza, baina aparte etxetik hasi nitzen lan egiten ordenadoriekin. Ordune guardia alde arte eserita ordenadora horrin, eta gero beti ordu bete, ordu terdi, txakurre hartu eta ibaira juten naiz. Etxalde menin ibai poli-poli badakeu, eta antxoten naiz. O bazkaldu, o irakurri, txakurre jolazte mitartin, arratzaldin goizeko repetizioa, eta gero normalin afaldu oso goizo. Hori, bitu, beste diferentziat. Ordutegilek. Suizan dana 6etan 6:30 itxita dago. Orduan guk oituraz, zazpirek eta 4 ja faltzen gaude. Hasieran pentsatzen nun ez nitzela ordutegi hortata ohituko, baino egilezan hobetota dana damakit. Bai. Eta gero azte bukaratan saiatze gara o eskiatzea, o mendi buelta bat itea, lagoa, bai, aldana saiatzea. Eta aldanien, azpeitira, bueltatxua, familie bisita, eta lagunekin egon da. Etxatzet, aspeitire bueltatzen zeranin, eta ez da inoi atakatzeatik, baina egize da, kanpun bizizeatenok, galdera hau atxuko zenutela, betxatzen zure kasure izangoela. Eta noiz bueltako zea? Buelta hau bizitzea, ez bizitan, noiz bueltauko zea? Printzipioz, bueltatzeko asmo gabe jungea. Claro. Horrek ez du ez naizenik behin bueltako, baino ez gea asmo horrekin jun. Osea, ez gea bueltatzeko asmokin jun. Dana ondo baldin maizu, eta geure lanakin da segitze badeu, eta nik ustetan luzeako gaudela. Claro, gainaz zeure bizitzean ondantoala baldin mazu eta guztu baldin mazare, txartako buelta bartzea, ez? Bai. Bueno, gustako ziten, gertu tie, igual frantzilek enduko baldin magenun, distantzilek motxo iteko, Vale, izango zan. Konponbidi da frantzilek endu, fuera. Itxesue, eta beste dana juntau. Baina, ja frantzilek endu ezke hori itxasu bastante gertu gerauko zan. Osak, nik uste hori dala benetako soluzioa. Oso ondo. Eta buelta bergea hasierako gaire, ze bizizena ala gertau da, orduan podcastien guazen adasitea. 20 urte beranduo, 20 piko, Betizu taldea kontzertu baten berriz elkartzea. Kontaizu nola jaso zenun dei hori eta ze pasazan zure burutik? Nola izentzan kronologikamente leirek idatzi zin, leire merinok idatzi zin. Zu kontakta una jenda biltze, baino esan dibeste zula telefonu hartzen. Eta zan, oinik Suizako numeru dauket, eta jende askok igual numero hori ez daukez. Eta zan Xabin. Xabin Fernandez. Hori da, azkenin neukotzein nion, eta esplikauzin zeintzan nahi eta ze proiektu zauken, ez da non, zan dizut lehenore bombardeo dan eta puntatzen naizela, eta hau etzan gutxi joako.
Egile esan ilusioa handiz jasonun. Ez behin gutxi akordatzikin, ez? Bere garaien exito handile izen zan, da oin berriz akordaraztie eta berriz dana martxan jartzi, kriston iniziatiba politie. Eta ilusioa batiz batitezin, hainbeste urtetan ikusizteten jendikin berriz topatzie. Anekdota morun, regidorie, eta grabaketita ginen regidori esan, guk betizuko programi ite genuen regidori iguala, Pablo. Pertsona berdin, Pablo. Persona iguala. Tomaia. Makillaji eta erropan gelak leku igualintzauden. Kasualidadez grabau genuen, guk grabatzen genuen plato numero igualien, lelena eskubita. Orduan izentzan, hola, oin perspektibikin berriz benetan bizitzie. Dana nahi txin genula emateu, Bai. Azafati eta bai, eske pasadi zentzan. Gala ondorengo jamondei hor pintxu, Ni ez nitzen urtare alia, ez tegit. Berriketan da txatxaran ibili nitzen jendikin da, alia unitzeneako etzauen ezerra. Eta, esan ez zuna ez, beste partaide asko ikusi gabe, beste atzukin mantzentzen un harremana, zeinekin bai, zeinekin ez, hola... Babitu, leirekin bastanteko harremana dauket, eta zurinekin, naiz da nere diziloku ez izen, mantendu izenet. Eta gero, la revelación del año izentzat zaida. Ez nun ezautzen, zero, ez nun beine pertsonan koinzidiu ez dare, kriston eskie. Bai. Guazen errepaso bat ditaz. Nik tema hontan sartu nahet nere ikuspuntue kontau. Ze, aztekota behin, nik oindik, eta gauza din bezala, zuen oroitzapena umetaku nuen. Claro, nere memorixen oindik umiek zineten. Zuetako asko ikustie sekuleko impactu izen zen. Ostra, betu, ja, helduek die, eta aparte, cabrones, ze guapo eta guapa zareten da, no? Hori esangoet. Baino, bai, igual batzun kasun impactu gutxixo zen, ze adibidez, zurine bat, telebistan jarretu du ikusi deu, eta zurine gaina mundiala da, eta segiu berko luke. Jon Urbietaren, bai, DJ bilidadako, telebistan egin ditulako bere gauzatxuek, baita ere ikusi deu, Telmo matxegarri bada. Kiston parri botan itun, benetan, kristonak. Bai. Ez da, pena bat, edizio igualin ez genula, konpartiu, porque nik uste kiston tandema ingo genula. Bai, Telmo, ez da egit, eski ontsa hemen album eukiko banu, besarkaute pasako nuke, elkarrizketa oso. Bai, kriston poza eman zin ikusti beha, porque, baserrian ikusi genuen, orduan, impactu hori visuala bintzet ja etzeuen, baino kriston poza eman zin ikustie ze pertsona hona. Bai, horrek asko poztu nuen. Eta beste kasu bat baita ere, Helene justu hilebete batzu lehenuen nik bi bazuek neon, diskue presentatzea etorri izan temporakin, eta bai, momentune impactu izan, ostra, Helene, betizuko Helene, eta esan berra do, ze ondo kantatzen, oso hauts zoragarri zeak, eta pasada bada nola kantatzen. Zuke esan lasai gauzak, Ez nizaten egun hori, impactu no entenditzetela azkenin, jende bat igual zirkulu no gehiago gerau da, ez? Baina igual beste batzuko gehi urtin benetan inok ez gaitu ikusi eta derrepente... Bai, justu lau hauek igual geixo ikusi ditugu, baina Karla bat, Saida bat, ez ditugu ikusi... Hori da. Behaxeke berdi mantentzeia. Bueno, eta ja zazpigarna faltazaten azutaz gain, leire ere berdin-berdine dago. Iguala da. Nazkagarri hori izta zartu. Nik ez nun nazkagarri izan, baina nik bai... Zero. Hemen dik, Leire Merino, ze deabrukin dezu paktu hori. Ez dakit ze iteun, baina dao, oindala hoi urte bezalako gazte. Bai, bazan aplikazio hau, filtro bat jartzen zizuna zahartzeko edo gaztetzeko. Bada, Leire umiek hartuko balu aplikazio hori bezala, eta zartu, eta dau berdin-berdine. Bai, igual da. Orduan, ez dakit, o Londres dan, o zer dan, baina eski berdin-berdine dago. Bai, igual da. Igual. Oso politi zintzen da nok ikustia, Mikel eta Aman ere ikusi genituen momentu baten, modu baten, bideotan, nahi egizia peni hartu nula usu ez ikustekin. Bai, nike bai, pentsatzen un etorriko zala eta azkenien ez. Orduan, kasualia ez usue podcasta hau entzuten nahi bat imazea, besarkada bat eskerrik asko haurtzaru hainbeste alaitzeatik, zurire eta besarkada handi bat.
Eta, bueno, esperientzi modun, nola definiuko zenuke galie? Nola, bueno, aurretik ensaiuk egon zin, elkarteratzik egon zin, gero ja kanta bintzen duten, kontaizu nola bizitzen zenun hori dana? Nik egia esan nervio bastantekin, ze 11 urtekin kantatzezun tonuen, noiz kantatzezuna, diferentzi bastante da nire ahotzien. Da orduan, gorako notatan ez aliatzie, niretzat, hori handikap handio atzan, ez? Eta esaten hon, ez naiz aliako, kiston gailuk ertengoit, gaina ez dut urte hauetan ahotzik ez dut landu, ez dut zeiu kantatzen. Eta aspektu hortan bastante nerviosana. Gero, oholtzaratze hori pixket, ez, nahiko saltzerien naiz neu, eta ez nauken alde hortatiken etzin bate problemaik suposatzen, zaten ingo dut, ertengo dut, ingo dut dantza, eta hau bestie. Baina bai hori kantuena, kantun zati tekniko hori. Baina, gero ondo juntzan da. Lehen artxigo lana goraipa duzun ez, eta eskerrik asko. Claro, irudi hoxek ikusteke denbora asko egongo zineten, ez? Emitiu zinaine. Emitiu zinaine. Ota bi, ota iru, ozta izen bat urte zin bai. Zer moduz, esperientzia? Kristona. Benetan. Ez gezatizut, berriz errepikatzet, baina nik usteet momentuen etzeala, ez dezula ikusten gauzie, kanpotik ikusten bezala, eta oin ikustie, eta gaina perspektibikin, zatezu, ai ama, ze bizi zenun, ai ama, ze hain aiziten, ai ama, ze zatet, eta una parte ni justu konkretamente, txoroa ize bastante. Orduan kiston ertera, kiston komentaiuk, eta mimo handiz akordaraztituten gozak. Ontxe bertan hemen aurri neukiko bazenu Ainara txikia ere, gaur arratsaldin, adibidez, betizuko kastine ikia diguna, ze esango zen izuke? Tope disfrutatzeko. Tope disfrutatzeko. Gauzak behin pasatzeiela eta aprobetxatzeko. Men podcastin bukatzeko betiletan galderi da, Ainara, ze gehatze zaizu iteko? Ez dakit, viajatzi asko gustatzen zadan ikusteet ez tetela behin denbora nahiko eukiko junaidetan leku dana eta daneta juteko. Hori izango esan igual hola lelena. Destinu hola... Badauzket batzuk, Por ejemplo, Argentina. Argentina nahi detun. Chile, gustako ziten baitare. Eta azkenengo galderi eta hau aurreko atalin inauguranun Maialen Arzaiusekin. Ze galdetu nahi dizu? Nik zuri. Bai, nik galdera sorta ondixein dizut. Badauz zozek galdetu nahi dizuna niri? Bitu, kuriosia ez galdeko dizut, aber ze intentziokin sortu zen un podcasta, o zerrek bultzeuz izun, zerrek moiu zaitun proiektua bultetzea. Nik bere garatzen beste podcast bat ukinun, korapilloak izenazuna, eta bertan osasun mentaleko gaixek lantzegen itun, nik podcast hori, eta telebistako atal hori utzin berri zenun, ze guk eskozate genuen korapilluk askatzen eginela, baino aldi berien nik esatez nuna zen, nire korapillo pertsonala estutzen zigula. Eta 24 zazpi bizi nintzen gai hosiekin, gai oso fuertik zinak, asko. Eta, ni aguantatzen, neure ansiedaikin, neure antidepresibukin, de hecho, elkarrezketa asko enpastilla utein ditun, eta jendik ez daki. Baina, utzin behar izenun, eta gaina utzi eta zeion rekaida bat ukinun depresizukin. Eta hau ez lanan kulpia, ez arrenan, hau da nik geizki gestionatzina. Baina galderi erantzunez. Naiz eta gai hoxek faltan ez dituten botatzen, bai botatzen itun faltan elkarrizketak daukeben tikitaka eta bi pertsonan arteko konexio hori. Eta elkarrekin hitzetie, elkar entzutie. Bai, eta neba aparte entzule bezala oso elkarrizketa zalien naiz. Ordun txatxaran jaixotzea batik bat, desio pertsonal batetik, elkarrezketa egiteko gogo batetik,
eta bati bat apostu pertsonaletik. Ze nik proiektu hau aurkeztu ninxon produktora bati, edo ez, baina esan ez nun dependiun nahi beste baten erabakitik. Hau da, bai produzitzizut, ez dizu produzitzen. Ez nun hortatik dependiun nahi. Osa nun, nik badaket kapazidadie alik eta txukunen hileko hau nere txien, hasik egin ingoet. Eta postu hori ingoet. Eta aurrea. Eta orduan asko lagundu dit. Eta oso gustu egetan gauza bada, eta oso pozik etorrian jendikin, zu barne, eta oso pozik baitare, etortzeko daudenakin. Así que, bai, hoxe hola pixketa adarretatik junde, baina bai, hoxe nire erantzune zure galderiei. Baina, Apelde, eskerrik asko, etortzeatik, eskerrik asko zuitzako zure etorrera hontan, bueno, tartetxoa da ateatzeatik, nerekin hitzileko, plazer bat izen da, gauza gogoratzi zurekin, espero zure guztua egon izetie, eta, bueno, beste baten egongo gea. Bueno, eskerrik asko zuri invitazioatiken, eta oindala urte askotako jendikin akordatzeatiken baitare. Oitu, zirkulue iste aldea, hainaraz, lehen esan dizut, nire lehengo autografo izen zinela. Txikiteko gauzasko galdu itxeie, beste batzuk ez, autografoare galdu nunez. Hemen irteerako sintonizio sartzetan bitertin zineizu autografo bat. Kerrik asko, aio. At Arizona State University, we're bringing world-class education from our globally acclaimed faculty to you. Ranked #1 in innovation for 10 consecutive years and #2 among public universities for employability. ASU isn't just ahead of the curve. It's creating new paths to success. Earn your degree from the nation's most innovative university. Online. That's a degree better. Explore more than 300 undergraduate, graduate, and certificate programs at asuonline.asu.edu.